kasu honetan, eta sasi guztien gainetik olerki liburura jo dugu. Bertatik geure bazterrak izeneko olerkia aukeratu dugu. Jose Anton Hartzenen olerki honi, beste askori bezala, Mikel Laboak jarri dio musika. Geure bazterrak olerkian ederki asko ikusten da, hitz gutxi batzuk nahikoa direla sentimendurik sakonenak adierazteko. Hori bai, hitz horiek toki egokian kokatu behar dira, eta behar bezala, artez eta moldez alegia. Beno lagunak, entzun olerkia arretaz eta errezitalariaren jarduna bukatzean badakizue zer egin behar duzuen. Bideoa gelditu eta hausnarketa egin entzundako olerkiaren gainean. Gero arte. Maite ditut, maite, geure bazterrak, lanbroak, ezkutatzen dizkidanean. Zer ezkutatzen duen, ez didanean, ikusten uzten. Orduan hasten bainaiz, ezkutukoa, neure barruan pizten diren bazter miresgarriak, ikusten.